Eta orain, azkenik, 2023ko Euskarazko Euskadi Literatura saria banatuko dugu. Epaimahaiak, Arantxa Urreta Bizkaiaren azken etxea obrak, eskaintzen dituen ezaugarri formal eta autoestetiko bereziak azpimarratu ditu. Baita ikuspegi zein planteamendu narratiboan harturiko arriskuak ere. Azpimarratu dutenez, Urreta Bizkaiak, kontaketa teknika bihurrituak eta ahots eta ikuspegi anitzen erabilera modu trebean tartekatzen ditu eta irakurlea interpelatuta sentiarazten du eleberriko orrialde askotan. Ikus eta entzun dezagun beraz, azken etxea Arantxa Urreta Bizkaiaren lanaren pasarte bat. Hotelerako 101 metro falta direnean, laino beltzek mehatxua gauzatzen dute eta tropikokoa izan daitekeen euri jasa erortzen da kaleetan. Aterkirik gabe dagoelako, sartzen da topatzen duen lehen tabernan. Txikia da, iluna. Paris esatean burura ez datorkigun modukoa. Barrara hurbildu eta ardo txuri bat eskatzen du. Agian alboan duen gizona hori edaten ari delako. Zeruaren austurari begira bustitzen ditu ezpaingorrituak. Segundu gutxiren buruan, ezaguna egin zaion musika entzuten da tabernan. Eta berehala, Edith Piafen ahots garratza. Non rien de rien. Gaztetan frantzesa ikasten ari zela, erreak lantzen emandako orduak datozkio gogora. Rien de rien. Beti izan da ona hizkuntzatan, bereziki doinuetan. Berak dakiela, ez du inork zalantzan jarri Madame Zegeteren azentua. Baina berehala, gogoak orainera egiten dio salto. Enaiz ezertaz damutzen, kantatzen du Piafek. Eta bapatean, ilordea kendu eta tabernan garrasika kantatzeko bultzada nagusitzen zaio. Ez du horrelakorik egiten, baina zaparra da aldu baino lehen, erabaki du azken etxearen egongelan, kutunena duan Modiagliniaren posterrarekin batera, Piafen argazki bat jarriko duela. Kantua zaldiko maldiko bihurtuta itzultzen da hotelera. Zerua baretzen hasia eta estoldak eroritako irentz ezinik. Arantxa, zurea da hitza. Arratsaldeon, eskerrak ematera nator, baina hainbeste urtetan pilatutako zor guztiak eskertza honekin kitatu nahiko banitu, gau osoa beharko nuke, eta antolatzaileek 3 minutu eman didate. Eskerrak Jaurlaritzari, sari antolatzeagatik, eskerrak epaimahaiari batez ere sariaren zergatia adierazterakoan esan dituen hitz gozoengatik, eskerrak Pamela Argitaletxeari eta batez ere Pello Elzabururi, batzutan akulu, bestetan makulu, eta askotan gaur bertan txofer. Eskerrak ere bai, Iratxe Erretolozari berak eman ziolako liburuari azken orrazkera. Uste dut, ulertu dudala sari honen mezua. 50 koska urte joan dira lehen eleberria argitaratu nuenetik, geroztik argitaratu ditut 5 pasei. Baina hau da Euskadi saria irabazi duen lehena. Honek esan nahi du, 40 urtez lanian jarraitzen baduzu, etzi gabe, jardun eta jardun, lan zertxo bat ikasten dezula. Ikasten jarraitzeko asmoa daukat oraindik ere, hori bai, beste 40 urtez, ez dakit ba, askotxo iruditzen zaizkit. Eskerrik asko.